2000 urtean, Burlatan, ekonomia, gizarte eta ingurumen jasangarritasunaz eztabaidatu genuen Agenda 21ekin. Orain, garapen jasangarriko helburuekin eguneratuko da eta Agenda 2030 izena izanen du. Parte hartu nahi duzu eta zure iritzia eman, etorkizuneko Burlata jasangarria nolakoa izan behar den jakiteko, ardatz horiek oinarri hartuta egingo dugu, eta dagoeneko egin ditugu ekintzak ardatz horien gainean. Lehenengo helburu estrategikoa, lurraldea antolatu eta lurzorua zentzuz erabili, kontserbatu eta babestu. Berdeguneak, bere kudeaketa hobetzeko, inventario berria, biodibertsitatearen ezagutza. Birziklatzeko ontzi berriak. Bigarren helburu estrategikoa, hiri sakabanaketa saihestu eta egungo hiria biziberritu. Adinekoen zentroa eraberritu, adinekoen eta jubilotekako erabiltzailei galdetuz. Elizgibela kiroldegia eraberritu. 15 urteko ibilbidea duen kulturretxea. Gaztelekua. Gazteentzako arreta eta lanbide heziketako programak. Hirugarren helburu estrategikoa. Klima aldaketaren ondorioei aurre hartzea eta murriztea, erresilientzia hobetu. Klima eta energiaren aldeko alkateen ituna, klima aldaketari buruz lan egiteko. Laugarren helburu estrategikoa, baliabideen kudeaketa iraunkorra egin eta ekonomia zirkularra bultzatu. Burlatako garbigune finkoa. Bosgarren helburu estrategikoa, hurbiltasuna eta mugikortasun iraunkorra bultzatu. Burlatako PEMUSaren berrikuspena. Mugikortasun urriko pertsonentzako, oinezkoentzako pasabideen irisgarritasun azterketa. Seigarren helburu estrategikoa, gizarte kohesioa sustatu eta ekitatea bilatu. Erkidego mailan erreferente den aniztasun eta immigrazio zerbitzua. Burlatako bizikidetzaren lehenengo diagnostikoa eta udal ekintza plana. Haurren eta nerabeen tratu onaren sarea. Gizarte enplegu babestua. Genero indarkeriaren biktimei arreta pertsonala ematea. Burlata berdintasunerako hiri hezitzailea. Eta euskararen erabilera sustatzeko proiektu interesgarriak. Hala nola euskaraldia, elaide.eus, era.eus. Zazpigarren helburu estrategikoa, hiri ekonomia bultzatu eta suspertu. Merkataritza eta ostalaritza laguntzeko kanpainak. Zortzigarren helburu estrategikoa, etxebizitzaren eskuratzea bermatu. Alokairu sozialerako udal etxebizitzak. Bederatzigarren helburu estrategikoa, berrikuntza digitala gidatu eta sustatu. Udal izapideen digitalizazioa. 10garren helburu estrategikoa, esku hartzeko tresnak eta gobernantza hobetu. Garapenerako lankidetza sustatzea. COVID-19aren inpaktua. Osasun zentroko egungo osasun krisi egoerara egokitutako osasun arreta. Genero ikuspegitik egindako inpaktua berdintasun arlotik. Parte hartu nahi duzu? Abenduan, hasierako diagnostiko bat egin genuen, eta martxoaren 4an aurkeztuko dizuegu, arratsaldeko 6:30 kulturretxean. Martxoa eta apirila bitartean, eztabaidatzen joanen gara, eta proposamenak bilduko ditugu. Aurrez aurre hitz egitea gustatuko litzaiguke, baina osasun krisiak markatuko ditu aukerak. Maiatzetik ekainera bitartean, Burlatako etorkizuneko ibilbide orria eginen dugu, iraunkortasunerako tokiko ekintza plana. Data zehatzen berri emanen dizuegu ohiko kanalen bidez.